Kaizo, inoiz gertatu alzaizue Gasteizen paseatzen egotea eta komunera joateko premia larria sentitzea? Baietz uste dugu, eta dirua bazenuten, taberna batean sartu zineten eta segurazki nahi zenuten edaria eskatu zenuten. Edo bestela, guri gertatu zitzaigun bezala zuaizka ostotxuenaren atzean eskutatu zineten arintzeko. Baldeko irugarren dezeko ikasleak gara eta gure proposamena Gasteizko komun publikoen gida bat egitea eta iriko kaletan komun horiek seinalizatzea da. Gasteiztarrek eta bizitariek erraz kokatu ahal izan ditzaten. Halaber, proposatzen dugu gida hauetan markatzea zer udal establezimendu publikoak jar ditzaketen beren komunan behar duten guztiek zerbitzura beren irekiera ordetegiaren barruan. Establezimendu horiek logo berezigarri bat izango lukete, fatxadetan jarriko luketena, jende guztiak ikus dezan. Tu hau herritar guztientzat baliagarria iruditzen zaigu, baina batez ere Gasteizontzat bereiziki erabilgarria dela uste dugu. Ez baitugu taberna batean zeozer hartzeko moduko dirurik eramaten.